Eta arazorik eta inoz, frontoian, istilurik edo gora berarik, diru kontuen edo bestelako azarrerik edo, ez da sekule zautu. Zabarrandi bai, animetan, da bat, eta besti, eta gautze banak jaurti papeletanak, eta daro lapurre sari, eta baina ordu dut seguridadi, eta horre gauzak permitute gauza. Ezin zan gauza personalak batari edo besti, ordu nartu zaituen da, kalera. Baina, eto zein, seguridadekuk, dugu eta barkiloko gizonak, hemen espakizu galtzen, ez etorri, kalera. Baina hori, ikusleai. Zeue, pelotariek inoz biozu? Pelotariek gara zuba hori piki beti da, bat abesti, edo sakatu iztek, edo estorbau iztek, edo hori... Baina ikusleak azaz? Ez ikusleak. Prohibite dunken, ikusleri txistipez. Ikusleri txiste bat ditu bat, han telegramia. Hogeikue, otamarriku, inkluso, azte bete etxerako segun zelako... Segun zelako... Orduan, proposamen zerik, galtzeko proposamenik zerik eta... Bueno, egin bezilekin nien hori baina, hori zela ingizuki. Hori nire izan, organizado ditu ez dago. Baina hori zela organizable. Horretako danekin paraguizara, de acuerdo? Ze, bat zartzen batzue alrebez, ezki, joditu da zuntue. Osea, danekin paraguizara. Eko, eta hori, sekulo. Entzun ez da,